Ez dagoelako pakean bizitzerik gatazkaren ondorioak gainditzen ez ditugun bitartea. Ezker Abertzaleak arduraz eta determinazioz jokatuko du. Eta hitza ematen dugu euskal errepresialeatu guztiak kalean libre izan arte ez dugula etxiko. Gure herriari zor diogu. Gaur, Keparen gorpua jaso behar dugun egunean, dei egiten diogu eragile politiko, sozial eta instituzionalei elkarlanerako. Kepa gatazka honek utzi duen azken hildakoa izan dadin. Herri bezala egin behar dugu lan, estatuaren posizioa mugiarazteko. Eusko Udariak gara, Euskadi askatzeko, erduri daukago gola, bere aldez emateko. Irrintzi bat entzunda, mendiko torrean, Azen Udari danok ikurriñan atzean. Irrintzi bat entzunda, mendiko torrean, Azen Udari danok ikurriñan atzean. Gora Kepa! Gora! Gora euskal presoak! Gora! Ezinak